Mailako ikaslek bertxotan momentu honetan. Beraiek asmatu dituzte bertxo hauek. Ia, banan. Ia, a ver, Idoia, hasi zaitez. Bertxo nere katua da bin mi auka, azte ate gabero ari da bolazka. Egunero hartzen du arratoi moduzka, eta batzuetan da goxea guen bioka. Zagia da zelain handeti irrintzika, astoa ikusi dute honda korrika. Arduan astatxoa hasi erantzaka, salto batzuk egin ez hasi da salduka. Jaitziber, jarraitu? Indarrez, fuerte. Etxori txikia beti da txioka, lapurra sartzen bada azten da gaka. Mera hieran txetik anpoa zanta gaka, nara batu negera lapurra nire zorika. Lander, Lander, hasi zaitez? A ver, ayora, nola? Iarkaiz, lasai, eta fuerte san. Astoak izena du Jose Lontxo jauna, eta ikusten du bete aurreko dena. Ta joaten da beti aitonaren gana, ematen badio askotan limosna. Ia, jarraitzen do Ikerrek? Iezaldi berriak baditu lauanka, ta beraien gainean doa takataka. Bibelarri goiekin aitzen du mordoska, beldura ematen ditaztea brinkoka. Azaitez? Goizean zegoen ere txakurezka, bitxorien antzatik zihoan korrika, bitxori gixasoak zebitzan txioka, eta izkeni joan da txakurra saltoka, eta izkeni joan da txakurra saltoka. Ia, Joseba? Txerriak dira oso, gizenak denetan, kiloten antzadute, tarrabi txotxetan, etxe zarba xerrira, albara ikuiura, txerri bat induguta, handugu guztora, txerri bat induguta, handugu guztora. Gaitxaso? Gaitxako kitxakurra, oso alaia, jolaz egin da gero, eiten du sestia, gero ez natu eta doa zukaldia, ondo bazkaldu eta joaten da mendia, ondo bazkaldu eta joaten da mendia. Ia, Arkaiz Marizkurrena, zuri tokatzen zaizu ba, hasi? Zankakari da bai, ezakur laika, zaguak harrapatzen, badela makala, egin alak eginez, horre bil saltoka, azkenean egitu, berak nahi zuena, azkenean egitu, berak nahi zuena. Ia, Oianak ez du bertxorik egin, zer gertatu zaizu, Oiana? Zer gertatu, Orain egin duzu? Bai, bueno ba. Beste doinu bat ipini beharko diogu, ez da, dena doinu berdinarekin ari gara. A ber, Oiana. Bueno, zu lasai bota. Ia, Beñat, hasi zaitez? Gau gauean ari zen, otxo bat buiaka, buruka irabazi duela sartuka. Ia bete
Oso ongi. Ia orain urrengoa, Iker, zurra-zurra egingo dugu? Bai. Venga, hasi zaitez, ba, Iker. Hasi abesten deno zurra-zurra, ba? Zurra-zurra, ba. Ikusi du katua hasi da saltoka, katua du aberriz beldurez korrika. Kurra, kurra, panangua, hortxe duzu panangua, gabre guztukua, hortxe duzu panangua, gabre guztukua. Ja, begiratu ekain pixka bat kamarari, ia. Hasi. Nire katua misilari da nioka goizean, jaikitzen da pozita saltoka. Zakurra ikustean hasten da guiaka, gelion ezin joaten da korrika. Jupi, a ber. Feliz nere txoria ari da txioka, eta txokoan zen oera ez turka. Gau goizean jeki da korrika saltoka, berriz da bilmoko kani berriz txaltoka. Otxo edazi. Ia, araitz, furra-furra ingo deu? Venga, basi furra-furra. Furra-furra, panangua, hortxe duzu panangua, gabre guztukua, hortxe duzu panangua, gabre guztukua. Nire txakurra ari da zankaka, asko gustatzen zaio katuaren jaka, zirina benetan ezin dugu. Zurra, zurra, panangua, hortxe duzu panangua, gabre guztukua, hortxe duzu panangua, gabre guztukua. Horda azto txeki bat dago arrantzaka, hankamin hartuta badoa klinika. Aberdun suertea, eta sendatzeko joka, tatar alta eman dio, hartu du joka. A ber, urrengok? Nikandere astoa badoa korrika, Fernandaren atzetik hasi da buruka. Txakurra zaunka eta dabile mendika, astoa dikusi duta joan da harinka. Hurra, hurra, ni ánimo. Así. Gabiltza saltoka, istripua dutela egin dute kaka, ta azkenean.